Kaixo artistak, bideo honetan zalantzak argitzeko ibiliko naiz. Kontua da, oposaketa, oposizio fase berri honetan hitz desberdin batzuk daudela, oraindik batzuk ez dituzuenak ulertzen. Orduan, nire gaurko asmoa da hori argitzea. Gogoratzen dizuet berriro Instagramen, lehen hezkuntzan profilean, pilo bat gauza interesgarri daudela, eta hori ere agertzen da, nahiko erakargarri, politan, pilo bat gustatu zait, berarekin harremanetan nago, eta berriro eskertzeko. Bestetik, dekretuan gogoratu bigarren artikuluan, horien inguruko definizioak agertzen direla. Baina batzuontzako zaila denez, goazen poliki-poliki. Labur bilduz. Lehengo disiplina baiteko kompetentziak eta kompetentziarkakoak orain funtsezko kompetentziak deitzen dira. Lehengo kompetentzien barruan zeuden etapako helburuak orain kompetentzia espezifikoak deitzen dira. Lehen deitutako edukiak orain oinarrizko jakintzat deitzen dira. Eta bestea berdina da, hori bai. Gogoratu, Heziberri erabili beharrean orain ikuskuntzarako diseinu unibertsala erabiltzen dela. Eta arazo egoerak erabili beharrean ikas egoerak. Azkenik, irteera profilari garrantzia handia ematen diote, eta horretarako deskribatzare operatiboak hor daude. Orduan, deskribatzaile operatiboak gogoratu zer diren. Deskriptore operatiboak, deskribatzaile operatiboak. Kompetentzia bakoitzaren barruan lehen hezkuntza edo DBH, biak, oinarrizko hezkuntza bukatzean, haiek bermatu behar dutena. Gure hortzimuga nolabait esateko. Baina hori, ez nahaztu funtsezko kompetentzien barruan edo funtsezko kompetentzietatik lotutako helburu handi hauek, deskriptore operatibo hauek, gero ikasgai bakoitzak eukitako lehengo etapako helburuekin, hau da, funtsezko kompetentziekin. Orduan, ez nahaztu kompetentzia bakoitzak eukitako bete beharrak edo lortu nahi ditugunak lehen hezkuntza bukatzean, lehen hezkuntzan gauden, ez lehen hezkuntza zango dute, oinarrizko hezkuntza, eta gero ikasgai bakoitzean dauden aurreko helburuak, ez da orain kompetentzia espezifikoak deitzen direnak. Orduan, artxibo hauek ere dituzue, orduan, artxibo hauek hemen PDF-a daukat, eta orduan, zera saldu nahi dizuet, hori. Nola agertzen den bakoitza, lehenengoa saltzen da, ezta? Zer den? Gero, kompetentzia espezifiko bakoitza agertzen da, hau da, aurreko etapako helburu bakoitza agertzen da, baina orain kompetentzia espezifiko deitzen direnek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10 euskara ikasgaian, amaieran esaten du kompetentzia espezifiko hau irteera profilaren deskriptore hauekin lokatzen da, orduan gu jakiteko kompetentzia espezifiko honetan, kompetentzia, funtsezko kompetentzia honek, kompetentzia espezifikoetan helburu hauekin lortzen dena, gogoratu berriro, kompetentzia espezifikoak direla helburuak, lehengo etapako helburuak, oso astuna naiz baina garrantzitsua, eta gogoratzen du, ze irtera profilari begira, ze deskribatzaile operatibo erekin lotzen den. Orduan hori gogoratu, hemen dagoela. Adibidez esaten baldin badu HKK bat eta HKK bost, horrek esan nahi du, hemen barruan funtsezko kompetentzikin lortzen duzula, hau, amaieran, hau eta hau, umeek bermatzea. Eman begirada bat, lasai-lasai baduzu ulertu, binoz interesgarria da. Kontua da, aurreko bideoan azaldu nuenean, nola egiten den programazioa, egia da, oposizioari begira, OP-ari begira, ez dugula inbeste espazio inbeste gauza idazteko. Orduan nik zuzenean proposatzen nuen zenbakiak idaztea. Eta kasu praktikoetan egia da, ezin dugula buruz ikasi. Orduan gauza batzuk gainetik aipatzeko, zoragarri. Hori gero beste bideo batean, kasu praktikoena gehiago sakonduko dut eta azalduko dutea nola egingo nukeen nik, beraz lasai artistak. Ze falta zaita saltzea, bai noski.
hementxe, baloz irizpideak esatean, claro, nik proposatzen dut guk gure helburuak hor zehaztea. Unitate didaktiko bakoitzean, helburuak zehazten jarraitzea. Baina gogoratzea, guk diseinatutako 3 helburu hauek, 1, 2 eta 3, nondik ateratzen ditugun. Orduan hori, hemen esaten dut, nondik ateratzen ditudan. Nondik, 4., 5. eta 6. kompetentzia espezifikotik. 4., 5. eta 6. helburu nagusietatik. Adibidez, testu idatzi eta multimodal, dozentasun gramatikal, sortzea. Hau da, unitate didaktiko honetan nahi dut umeek kultura aniztasunari begira errezeta bana sortzea. Orduan horrela, oso divertigarri izango da, ekintza polit bat egingo dugu. Hau da, nik berez defendatu nuen gaia eta oso ondo atera zitzaidan, 2017an atera nuen. Beraz, hortxe, programaketa didaktikoan gero, ebaluazio irizpideak aukeratzen ditut. Orduan nik 4, 5 eta 6 aukeratu ditudanez, gogoratu, hemendik ateratzen ditut. 4, 5 eta 6, hemendik, nik aukeratutakoak. Baina egia da nik pertsonalizatzen ditu da. Ez dakit nola ikusten duzuen, baina nire uste apalean, nire kozetxa. Eta azkenin gogoratu, eta hau bai gomendatzen dizuet ikastea, zeintzuk diren aurreko edukinak, orain deitzen dira edukin multzoak, orain oinarrizko jakintzat deitzen direnak. Badagoela A, B, C, D, C eta D. Baina uste du 2. eta 3. zikloan ez, eta D, bai. Orduan 4 daudela, ezta? Hori gutxi gora bera puruz ikasi, baina hori bai. A, B, C eta D, baina adibidez beren barruan, komunikazioaren barruan, 5 kontu daude, ezta? Hizkuntzaren erabilera, ulermena komunikazioa, irakurmena, holako detaileak ikasi, edo behintzat zuen hitzez azaltzeko prest egon. Landana ezin delako buruz ikasi. Baina zuen hitzez esaten baldin baduzue, hizkuntza batean dauden blokeak oinarrizko jakintzetan zailkatzen direla, aurrera. Eta hori, ez dakit nire burua ondo azaltzen dudan. Egia da, oposizio berri hauetan, deskriptore operatiboena, deskribatzaile operatiboena oso kuriosoa dena, eta ia hor gure urtsimuga oso ondo definituta dagoela. Hau da, zer lortu nahi dugun gure umeekin unitate bakoitza lantzen dugunean. Por cierto, gogoratu azkenengoa kompetentzia mapa bat dela, eta hemen dana laburbiltzen dela. Zer moduz, zelan daramazue? Kompetentziena ulertzen duzue? 8 kompetentzia? Gogoratzen duzue? 8 dira, ezta? Baina ez nahaztu 8 kompetentzia horiek kompetentzia espezifikoekin, hau da ikasgaiekin. Ikasgaiek, ikasgai bakoitzak eukitako aurreko etapako helburuekin. Beno, zeo zer galdetu nahi badidazue, mezu pribatu bat bidali, email bat bidali, jendea egiten ari da, eta saiatzen ari naiz poliki erantzuten. Beno, erabegarri egingo zaizuelakoan, beste bat arte artistak eta aurten, bai!